uraren estetika, uraren mugimendua joan etorri emari bapateko edo lasai hori guzti honi aurre egiteko arraien tropa xume bat, ez? Ikuskizun oso plastiko bat, dantzarekin, musika zuzenean, hitzarekin, elementu pila batekin, nolabait guzti honen inguruan bidaia ikaragarri bat bizitzeko. Koldo Izagirre izan da erlato hau egiteko arduraduna. Elementu, kolore, ideia izugarri pila eman dizkigu. Nik uste dut lan honek asko aportatuko diela baita ere dantzariei, erronka handiak jarri dizkiegu gure garapenerako edo garapen ekonomiko honetarako nola goazen eraldatzen natura gure beharretara eta behar horiek batzuen kalterako diren eta ziur eski denon kalterako. Nahi duguna da benetan pixkat pentsatzea honetan. Hunkitu haserretu gaituen gai bati buruz hitz egitea eta horretarako 2 minutu, 5 minutu edo ordu bete hartzea. Sortzea egoera, ambiente, ez dakit zein den hitz zehatza, ez? Baina ikuslea leku horretan edo zuk nahi dezun egoera horretara, ez? Edo zuri gustatuko litzaizuken egoera horretara iristea, ez? Eta horretarako oso garrantzitsua da estetika.